Bueno, bideo honetan guztizko probabilitatearen kalkulua azalduko dugu. Kasu honetan batuketaren legea aplikatzen da. Begira, gertaera baten probabilitatea eskatzen danean eta gertaera horretara heltzeko bide bat baino gehiago dagoanean, gertaeraren probabilitate totala edo guztizko probabilitatea bide horien probabilitateen batuketa da. Ikus daigun adibide bategaz. Enpresa batek bere eskaeren 50% Europar Batasunean burutzen dauz. 50% Amerikan eta 20% Asian. Honek zer esan nahi du? Eskaera bat hausaz aukeratzen baldin badot, Europar Batasunekoa izatearen probabilidadea dela 50%, 0,5. Baina Amerikakoa izatearena izango da 100%, 0,3, eta Asiakoa izatearena 100%, 0,2. Orduan esaten digute, Europar Batasuneko eskarien 10%ak atzerapena jasaten dau. Amerikan 15% eta Asian 25%. Zein da negozio batek atzerapena jasatzearen probabilitatea? Kalkulatu behar dugu orduan atzerapena jasatzearen probabilitatea. Ezaugarri honen barruan zeintzuk dira sartzen diren bideak. Zuhaitz diagrama honetan, ezaugarri horretan sartzen diren bideak izango dira hau, Europar Batasunekoa izatea eta atzerapena jasatea, baita ere Amerikakoa izatea eta atzerapena jasatea, eta azkenik Asiakoa izatea eta atzerapena jasatea. Orduan, zelan kalkulatzen da probabilitate hau? Egin beharko dugun izango da, bideen probabilitatea kalkulatu eta gero euren artean gehitu. Hau da, 0,5 bider 0,1, gehi 0,3 bider 0,15, gehi 0,2 bider 0,25. Eta honek ematen du 0,145. Hau da, nik eskaera guztien artean hausaz bat aukeratzen badot, atzeratuta egotearen probabilitatea izango da 0,145 edo 114,5. Eta hau, hemen daukazue, garatuta formulen bidez, hau horrela ere adierazten jakin behar dugu. Bagoaz ariketa batekin. 9 margo urdin eta more bat kutxa batean daude. 2 margo ateratzen ditugu, kalkulatu. 2ak urdinak izateko probabilitatea eta 2ak kolore desberdinekoak izateko probabilitatea. Lehenengo eta behin egin behar duguna da zuhaitz diagrama. Orduan hemen duzue zuhaitz diagrama eginda eta probabilitatea kalkulatuta. Kontuan izan, lehenengo margoa ateratzen dugunean 2 aukera ditugula, urdina edo morea. Baina bigarren ateratzerakoan lehenengoa morea izan bada gero aukera bakarrarekin gabiltzala, Ze dagoen margo more bakarra kanpoan geratu da. Beraz, bigarrena urdina bakarrik izan daiteke. Beste kontu bat. Konturatu behar zarete honek menpekoak direla. Hau da, bi gertaera hauek lehenengo margo bat atera eta gero bigarren margo bat atera dira menpeko gertaerak. Begira, probabilitateak aldatu egiten dira. Hemen urdina ateratzearen probabilitatea izango litzateke 8/9. Hau da, bigarren margoa urdina izatearen probabilitatea jakinda lehenengoa urdina izan dela 8/9. Baina bigarren margoa urdina izatearen probabilitatea jakinda lehenengoa morea izan dela 9/9. Orduan bat, ikusten duzue probabilitate hauek aldatu egiten direla. Horrek esan nahi du, lehenengo margoan ateratako emaitzak, bigarren margoan aterako ditugun emaitzen probabilitateak baldintzatzen dituztela. Beraz, menpekoak dira. Hau badakit ez duela eskatzen, baina ondo datorkigu hau komentatzea, menpekoak dira. Bagoaz orain, probabilitatea kalkulatzera. 2ak urdinak izateko probabilitatea. Jartzen dugu hemen, 2ak urdinak, eta orain ikusiko dugu zeintzuk direzen baldintza hau betetzen dituzten bideak. Eta ikusten dugu bide bakarra dagoala baldintza hau betetzen duena. Eta izango litzateke hauze, 2ak urdinak izatea. Orduan, bide bakarra kalkulatu behar dugunez, gertaera konposatu bakarra kalkulatzera goaz. Lehenengoa urdina eta bigarrena urdina. Orduan, hau izango litzateke, lehenengoa urdina izatearen probabilitatea bider, bigarrena urdina izatearena jakinda lehenengoa urdina izan dela. Hau da, nik adierazi behar dut, nolabait, hemen jarri behar dudan probabilitatea dela, hau, bide honen probabilitatea kalkulatzen ari nazelako. Orduan, izango litzateke 9/10, bider 8/9, 9 eta 9 badoaz, 8/10 geratzen zaigu, beraz, 0,8.
Bagoaz bigarren probabilitatearekin. Esaten digute kalkulatzeko biak kolore desberdinekoak izateko probabilitatea. Orduan, kolore desberdinekoen barruan zenbat bide ditugu. Hau da, zenbat bide daude baldintza hau betetzen dituztenak. Begira, hemen bat dugu eta hemen beste bat. Horrela, berdez jarriko ditut. Orduan, bi bide ditugunez, egin behar duguna da, bi bide hauen probabilitatea kalkulatu eta gehitu. Hau da, probabilitate honen barruan izan behar ditut kontuan bi bideak. Lehenengoan urdina eta bigarrenean morea ateratzearen probabilitatea. Gehi, lehenengoan morea ateratzearen probabilitatea eta bigarrenean urdina ateratzearena. Orduan hau izango da, 9/10 bider 1/9 gehi 1/10 bider 9/9. 9 eta 9 badoaz, geratzen zaigu 1/10. Gehi, begira, 9 zati 9 da 1, orduan 1/10 bider 1, 1/10. Beraz, geratzen zaigu 2/10 edo 1/5. Edo nahi baduzu ere bai 0,2.